Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, naiz eta batzuk honezkero kafea txampainaren gatik aldatuko zenuten. Abenduak 30 da eta egun bat falta da urtea amaitzeko. Batzuei pena emango dizue urte honi agur esateak, beste batzuk berriz desiatzen egongo zarete urte berriari hasiera emateko. Dena dela, oraindik egun bat geratzen zaio urteari. Beraz, aprobetxatu. Egun bat 12 ordu eta minutu batzuk gutxi gora bera. 36 ordutan gauza asko egin daitezke. Proposamenik nahi? Aizue bat topatu ditute 36 ordutan gertatzen diren hainbat pelikula. Begira, 36 ordu, 1900 eta 65. Entzun ondo. Bigarren Mundu Gerra Normandiako lehorreratzearen bezperan, Alemaniarrek inteligentzia zerbitzu amerikarretako ofizial bat harrapatu eta garuna garbitzen diote. Gerra duela urte batzuk amaitu zela sinestarazten diote, aliatuen planei buruzko informazio guztia lortzeko. Emaizkidazu 36 ordu eta traidorean orden esango dizut. Hori da pelikulako esaldi nagusia, beraz, 36 ordutan, nazioarteko gatazka baten etorkizuna aldatu daiteke. Zitzarik ez dagoela uste duenik, gatazka ordea ez da bizitzearen muina, ez dan bihotza ere. Tira, nik beste bat proposatuko dizuet. Argentinarra, oraingoan, 2019koa. Pedro harrapatuta dago. Batetik, konpondu ezin duen dibertsio batengatik, eta bestetik zor asko dituelako, Argentinako krisi ekonomikoaren erdian. 6 urteko alabaren urtebetetzearen aurreko egunean, mailegu emaile bati dirua itzultzeko ultimatum bat jasoko du. Denbora amaitzen ari zaio, 36 ordu horietan dirua bildu beharko du, baina horretaz gain asko hausnartu beharko du. Herrialdearen egoera sozioekonomikoaz, genero arrakalaz eta indarkeriaz. Genero indarkeriaren arazoa 36 ordutan aldatuko balitz, oraintxe bertan sinatuko nuke edo zein lekutan hori lortu alizateko. Matxiruloaren autikanat, bortxaketa bat, zenbat dira gaur, gizarte honek jipoitutakoa. Irainek ere normalizatutako matxismoa, ikusiala ez, orainik dira, nazkatu gaituen matxismoa. Badakizue, zenbat bertsolari txapelketa nagusi ikus ditzakezun 36 ordutan, finala zehazki, Gutxi? Gehienez, 2 hain luzeak dira, goizta txalde, bertxok. Begira, aurten etzai Euskal Herriko txapelketaren finala bizitzea egokitu, baina begira, gaurko egunez, 1962an bertsolari txapelketa nagusiaren finala irabazi zuen Manuel Olaizola Uztapidek, bere lehen txapela izan zen. Txapelketaren 4. edizioa izan zen eta Euskaltzaindiak antolatu zuen. Orduko 10 bertsolari onenek hartu zuten parte eta finala Donostiako Anoeta pilotalekuan jokatu zen. Gabe emango deti ditzia, nere aurrera hemen txendator, orain aurtxo bat txikia. Zerengatik anote zabiltza horrela beltzez jantzia. Eta duela urtebete, gaurko egunez hiltzen Nikolas Segurola Etxaniz Euskal Artzain, Fraide eta Bertsolaria. Segurola 1951an joan zen Arantzazuko santutegira bizitzera 12 urterekin, eta 70 urte baino gehiago igaro zituen bertan.
Besteak beste, bertako gomiztegiko artzain eskolaren sortzaileetako bat izan zen. Arantzazu inguruko gomiztegi baserriko abereak zaintzea izan zuen lan, baina fraideak gutxitu ala erabaki zuten antzituzten 1.200 txerriak, 6.000 oioak eta 30 behiak kendu eta ardia jartza. Hortik sortu zen artzai eskola. Hitz jario handiko gizasemea, 1000 bertsotik gora egin zituen eta guztiak Arantzazuko liburutegian daude gordeta. Zaletasun horrengatik, 1986ko bertsolari txapelketan nagusian epaile izan zen. Soa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten. Ez ditu gauzak argi, are ilunak oraindik ere hori posible bada. Anpatuak ditu zainak odolez, dolorez, oinak lurrean dituenak duen ziurtasunaren. Gerrak etetea, genero indarkeriari aurre egitea, bi bertsolari txapelketan nagusietara joatea, gauz asko ari gara proposatzen 36 ordutan egiteko, baina hori ere egin beharko dugu, ezta? 36 ordu esna gaizki xamar. Bai, gaizki xamar, ze ondorio larririk gabe lo egin pasa dezakezun denbora gehienez 36 ordu da. 36 ordutik aurrera zure gorputza hormona desorekak izaten hasten da. Metabolismoa moteltzen da, apetituaren eta gorputzaren temperaturaren gorabehera gertatzen dira, arteria presio handiagoa, hitz egiteko zailtasuna ere ematen da. Ikerketa batzuen arabera, aluzinazioak ere pairatu ditzakezu hainbeste ordu lo egin gabe pasatzen badituzu. Ara. Itxasoaren beste aldean eguna hiltzen bada aurkitu gaitzala baster eskutu batean zerua karnasten du. Orduan 8 orduko loaldia egin, eta geratzen diren 28 orduetan, badakizu zer egin dezakezuen? Wikipedian edukiak sortu, baina euskaraz. Gaurko egunez, duela 15 urte, euskarazko Wikipedian, errinozero artikuluarekin, oparitxoa hor Inigorentzat, errinozero artikuluarekin, 50.000 garren artikuluara iritsi zen euskarazko Wikipedia. Gauzak asko aldatu dira 15 urte hauetan. Pentsa, gaur begiratuzkero, 450.000 artikulu inguru ditu euskarazko Wikipediak, baina gehiago behar ditugu. Begira, 2027 amaitzen denerako, 30.000 emakumeren biografia izateko helburua dute. Gainera, emakumeak biografia guztien 33,33 izatea da helburua gutxienez. 2024ko urtarrilean, euskarazko Wikipedia 25. hizkuntza zen emakumen biografien kopuru absolutuan. 17.175 baitzeuden. Eta guztira 50.000 biografia baino gehiago dituzten hizkuntzen artean 100 handiena zuena. Eta gehiago baldin badira, hobeto noski. Noski baietz. Libre bizi nahi duten egiteko eta izateko oztopoak bidean itxaropena gotzen beldurra gorputzian sentitzen dutena ezatera eroso sentitzen naiz sexy ere bai zergatik ez eroso sentitzen naiz baina horrek ez dotu ezkabiderik emoten. Tira, 36 ordutan egiteko proposamenak egin dizkizuegu, baina gorde 2 ordu behintzat gurekin egoteko. Ez dizuegu gehiago eskatuko. 2 ordutxo, gurekin bigarren kafea hartzeko. Gaur 2 eta bihar beste 2. Urteko azken egunera arte hemen egongo garelako lanean eta urtarrilaren 2an, ostegunean, bueltan izango gaituzue baita ere. Beraz, lasai, ez zarete geratuko kafeinari gabe. Gaurko saioan urteko errepasoa egingo dugu. Zer da Googleen gehien bilatu diren edukiak, zein dira? Kirolak, musika, izango dira futbola, agian Taylor Swift, horrelako zerbait. Albiste globalak interesgarriak dira, baina beste gozat esango dizuete, gurean zer? Horri ere, helduko diogu, ze izan dugu gurean 2024 honetan?
gonbidatu gari eta eduki gehiago elkarrizketa akustikoak, basozainak, abokatuak, artisauak, aktoreak, dantzariak, ingeniariak, antropologoak, norez da, hemendik pasa? Zinemaldia, Durangoko azoka, gure laborategitik ere atera gara, dena kontatuko dizuegu. Ba horixe, abenduak 30 ditu, eta astelena da. Ongi etorri, bigarren kafera, dantza, dantza, dantza! Zuekin Iñigo Asensio Elurbide mexicanito cabrón. Ai, baina ya Colombian nago. Ai, egia barkia da! Aunque me queda un poquito de acento mexicano. Ez, orduan zara parcerito cabrón. Parcerito. Parcerito. Viva la bandeja paisa y toda la cosa rica de Colombia. Eta jurekin Julen goizutxo gozo, zu alegitik ez zara mugitu, ezta? Baita zoi ere, unon, ni alegitik ez mugitu, ez didate utzi inora joaten. Eta ni goiuri ez eizaran dian hau zuen mentxe, Tolosan, kieto parau. Esta tierra lejana para encontrar mis palabras, vine en busca de calma y de paz. Tierra que sana y salva, tierra que abraza mi alma, que ama tan libre y aguarda sin adiós, dice tu pananchis kama. Ba hori, ongi etorri guztioi bigarren kafera abenduak 30 ditu eta bihar parranda egingo dugu. Baina gaur, hemen gaude, gure maite dutak zuekin elkarabanatzeko prest. Su inmenso desierto y escuché al silencio desde el mar. Una pequeña aldea. Eta norbaitek maite duta prestatuta ekarri du, ze abesti hau eskatu digu. Un último baile bajo el aguacero, Idoia Surmendiren azken diskokoa. Iñigo Asensio Elurbide, ze kontatu nahi diguzu dantzan ibili zarela? Baizu, pixka bat bai. Ze kantu honek, badu, dantzarako pixkat, ez da hemen ohiko hauak izan daitezken ritmo latino, kumbia edo bestelakoak. Badu, puntu bat dantzatzeko. Baina bai, asko pasa zait Amerika Latinarekin izan dudan harremanean, urte asko dira, 2008an lehenengoz Mexikora iritsi nintzenetik, uste dut duela egun batzuk amaitu nuela Mexikoko nire ibilbidetxo hau, bidai honen Mexikoko zatia, eta ez dakit 12. bidaia den Mexikora, edo asko ibili naiz. Baina bai, ibili naiz Kolombian, ibili naiz Txilen, ibili naiz Brasilen, ibili naiz Bolivian, ibili naiz ez dakit beste bat herrialdetan, El Salvadorren, Puerto Ricon, eta beti egon da bestiren bat bisita horiekin konektatzen zintuena, ez? Eta Mexikoren kasuan asko izan zen Ismael Serrano, baina Mikel Urdangarin ere asko entzun dut Mexikotik nenbilenean, eta bar. Eta aldiz, Kolombiarako bidai honetan, badira egun 2 edo 3, ez dakit aldaketarekin, 3 egun, Kolombian nagoela, Idoiaren abesti honek asko indit bide lagun, asko gustatzen zaiten kantua da. Batez ere, hori Durangoko azokan Idoia ondoan izan genuen, han bere standetik, elkartrukatu genituen diskoak eta gauzak, jertxe bat ere erosi nuen, oso jertxe ederrak atera zituen Idoiak, eta hitz egin genuen Kolombiari buruz eta berari nolako, entrevistan ere, zuzenean galdetu nionez, han Durangoko azokan ahotsenean, nolako komponente terapeutikoa edo sendagaitasuna izan zuen Kolombiarako bidai hark berarentzat,
eta nola berak oroitzen duen Kolombia, nostalgia handiarekin, ez? Lehengo batean idatzi nien esan idoia, uste dut Kolombiara zure jertxea eramango duen lehena ni izango naizela, eta hori ere baieztatu daiteke, eta beraz, maite dut hori izatea kantu bat hiri batean, ez? Kantu bat herrialde batean, eta nire Kolombiako bidai honetan aurrekoan ziurrenik urdangarin izango zen, oraingo honetan idoia izaten ari da kantu honekin, eta egia esan polita da, bere kantu honekin, Kolombia gozatzea eta hemen murgiltzea. Aizu, entzun dezagun. Bonito fue vivirlo, tan bonito es recordarlo, volver a sentir cantar para contarlo, volver a vivir, bailar y no olvidarlo, bailando, bailando, bajo el aguacero de Colombia, cantando, cantando, sintiendo, yo te vuelvo a sentir, qué bonito es volver a ti. Eta Julen, zugere prestekarri duzu, inigo etxeko lanak eginda etorri da, behingoagotik balin bada ere, baina zuk ekarri... Barkatu, inigo, barkatu. Askotan etortzen zara maite dutik gabe, Bukatzen zaizkizu zure maite duten zakuko maite dutak, eta hemen ibiltzen zara ez dakizula zer esan, karo orain inspiratuta zaude, nola munduaren beste puntara joan zaren. Nabaritzen da inbidia pixka bat, bai izan. Bai. Inbidia bezala esan nigo, zurekin sartzeko gogoa galanta zegoen hemen. Hori botatzen zen faltan hemen, Baten batek bazuen zurekin sartzeko gogoa, galanta. Apuntatu dut, bihar, 31 da, eta orduan egin behar da zerrenda urte berrirako asmo honen zerrenda, ez da? Eta preste eduki behar duzu, gero matxak jan edo ez jan, dena dalakoa, baina ospatzen duzun moduan, ospatzen duzula ere, asmo honen zerrenda osatuta eduki behar duzu. Ba, izan daiteke dieta egingo dut, edo kirola egiten hasiko naiz, edo frantseseko ikastaro batean izena emango dut. Nere 2025erako asmo honetako bat, hau da, etzi abiatu beharko nukeen asmo on horietako bat da, ez sartzea inbeste inigorekin. Austoren gehiago esan bartzen, gehiago sartzea. Ez sartzea inbeste? Nien nago oso ados planteamendu horrekin. Eta egingo dizute kontra horrekin, ze nire galdera bat badauka zuretzako Goiuri, eta da 2025eko asmo berrien artean uzturrera zenbat aldiz igo behar duzun, baina bereziki galdera da, ea 2024ko asmoa bete duzun. Ze ez baldin bada, da badauzkazu 36 ordu, gaurko sarrera mamitu eta ezurdura eman dien 36 orduen kontzeptori daukazu, falta zaizkizun 7 edo 8 igoerak egiteko. Egia da, entzulek badakite kontatu dugu hau noizbait, baina agian entzule berriren badago, eta ez dakit nik urte hasieran jarri nuela, asmoen artean nire herriko tontor nagusira uzturrera, igoko nintzela 24 aldiz, 2024a, delako oraindik bada, 2024an 24 aldiz igoko nintzela, eta ez dut lortu, ez naiz igo. 24 aldiz eta horregatik dio inigok. 36 ordu ditu dela, falta zizkidan 8 igoera horiek egiteko. 8 igoera horiek egiteko, baina uste dut ez dudala lortuko, inigo? Ez, amore emanda zaude. Amore emanda nago, bai, baina esgainea pentsatuz 2025an 25 aldiz askoz borobiagoa dela, eta zentzu gehiago daukela, eta lortuko dudala. Bale, ondo dago. Zuk autoen gainuan eduzun nahi bezain beste murgiltzaitez. Bueno, baina, hau guztia hasi da nik Juleni galdetu dio dalako, ea maite duta prestuen ala etzuen. Bai. Eta nire nolabait ere digestio aparatutik egingo dute gaurko maite duta. Maite ditut gaur bezalako egunak horrelako gabonetako janedan zurrunbiloaren tarte honetan. Horrelako urpetik burua ateratzeko aukera ematen duten egun hauek, ze hasten zara, abenduaren 24 buelta horretan, aurretik ere asteburua, eta Santo Tomas eguna, eta 24, eta 25, eta berriz ere osteguna dator, asteburua dator, eta gor astelena. Astelena, lasai, eguna ezer jangabe pasatzeko moduan ere, astebete pasako genuke ezer jangabe ez litzeuk ezer gertatuko, berriz ere badatoz, bihar 31, urte zargaua, urte berriak, ero erregetako asteburu ere badator, berriz ere emango diogu astindua, eta estomagoak eskertuko du gaur
ezer jangabe, urrapur bat edan, eta... Hori xesan beren, beraz, gaur bazkaltzeko baso batur. Baso batur eta poru patatak. Hori barkatu, hori da goizeko 10 terdietako, sentsazio hori. Hori da. Baina gero ordubiak iritsiko dira, eta zera, estomua puztuta dago una baitatik eta eskatu egingo du. Zerbait eman barko diozu, Julen. Kroketaren bat edo. Emango dio, golpean ez da utzi behar, hori egia da. Golpean ere ez dira utzi behar. Gehikeria horiek, beraz. Baina hau gogotxu dago, jendearekin sartzeko dago. Bai. Ondo salduta. Ondo da, ez da alperri galduko. Aurreko egunetan Mexikon ere jendearekin sartzen nintzen, baina badakizu batzutan hizkuntzaren neurria hartzea zaila da. Eta adibidez, nik nire lagun Aldori esatea, güey, pinche pendejo, ondo dago, baina bere arreba atziriri eta oso laguna dut, eta konfiantza asko daukat, baina nun baita hemengo idiosinkrasian neska bati pinche pendeja esatea, ba ez da guain ondo torron esaten dit. Ai, pues grosero! Kriston parrak bota ditugu, ze adibidez, beste lagun batek, Leslie, esaten zidan zerbait zirikatu zanik, perra, eta esaten, no, güey, no puedes decirle perra, eta ni jode, es que difícil esto. Bidai asko eginagatik ez dut ikasten, baina bai jendarekin sartzeko gogo hori ez da joaten. Itotzen urik gabeko putzu baten, minak elkar lotu gintuen, elkar maitatzen jakin gabe. Begira, nik ere nire maite duta elkarra banatu behar dizuet, eta nik aitortu behar dizuet asko gustatzen zaidala urteko egun hauen nostalgia. Hau da, bai gaur eta bai bihar, bereziki bihar, baina nola bihar, afariak direla eta poteoa dela eta ez dela, haian urtero gaurko eguna izaten da nostalgikoagoa. Eta niri gustatzen zait abenduaren 30 iristen da eta argazkiak ikusten dituzu. Ze orain gainera mugikor smartphone hauekin nirean behintzat jartzen balin baduzu data bat, ez dakit, 2024ko otsaia, hor agertzen dira data horretako badakigu orentzerok etzizula mugikorrik ekarri, baina saiatuko garela errege magoekin naiz eta ez garen oso monarkikoak. Ez dago, ondo dago eguntik. Kexatzen ari zarata egunero? Erki dago, ordenagailuarekin ere, baina zenba demudara da mata, altago zeizurra dutago, Juri. Ados, bale, hortxe. Nere mugikorrak bai eskentzen dizula aukera hori, eta orduan ni aritzen naiz batzuetan, bereziki urteko garai honetan begira, 2024 eta argazkiak begiratu, ze egia da, seko azten zaidala urtean zehar gertatzen dena, handik hilabete batzutara, ez? Ez dakit, lehen aurrerago komentatuko dugu, baina gure artean aipatu dugu zinemaldia, Donostiko zinemaldia. Zer baztutan eukan, han bizitakoa, eta politxeru itzen zait, atzera begira jarri, eta hausnartzea, ikustea, ze gauza on gertatu zaizkizun urte hontan, zer ez den haino nahi izan, zer aldatu nahi duzun edo ez duzun aldatu nahi, naiz eta ez dudan sinisten filosofia berri honetan zeinak dioen dena zure esku dagoela. Horrenago ados. Osea, ez da sinisten baduzu lortuko duzu. Hori da kapitalismoaren truño bat. Eskerrik asko. Bai, eta orduan enago ados mezu horrekin, eta orduan ez da guain pentsatzen dudala, hurrengo urtean hau egingo dut eta lortuko dut, ez da hori, baina bai gustatzen zaidala pentsatzea, ez dakit gauza egingarrigoak, ez, edo bidaia bat, edo egin nahi nuke, aprobetxatu nahiko nuke, edo balin bada gutxitan joan naiz amona bisitatzera, gehiagotan joango naiz, eta horrelakoak egin daitezke hausnarketa hauek urtean zehar, ez du izan behar baina gustatzen zait, eta giroak uste dut laguntzen duela, giroak laguntzen du, gero Instagramen sartuta ikusten ditut baita nere ingurukoek egiten dutela, urtean zehar, urtean zeharreko 10 argazki, eta, giroak laguntzen dut, eta begira, gustatzen zait niri urte amaierako nostalgia. Bakardadeak eta babesareak, horrek ematen didana ezteak, leku ezberdinetara, nara
Eta horrela bai, bagoaz aurrera urteko errepaso ofizialarekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. This ain't Texas, ain't no hold'em. So lay your cards down, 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 down. So pocket Lexus. Bi arramaituko da 2024 urtea eta beraz iritsi da atzera begira jartzeko unea. Zenbat liburu irakurri dituzu aurten, zenbat herrialde bisitatu, zenbat aldiz joan zara kiroldegira. Egun hauetan gure zilborrari begira egongo gara. Gertatutakoa gogoratu eta bete nahi ditugun asmo honen zerrendak osatzen. Baina begira da altxa ezkero, baldakigu ze demontre gertatu den aurten. That shit ain't pretty. Rugged whiskey. We surviving. Batzuetan kosta egiten zaigu atzo bazkaldu genuena gogoratzea. Besteetan aldiz, duela 20 urte ikusitako Guazemankeko sketch bateko gidoia goiti bera gogoratzen dugu. Baina urtaren errepasoa egiten hasita, denok gauza bera esan ohi dugu. Hau, aurten izan da? Adibidez entzuten ari garen country abesti hau Beyoncéren Texas Hold'em aurten argitaratu zen, bai. Beraz, biharko afarirako gai zerrenda prestatu dizuegu. Familian urtearen atzera begirako egiten hasten zaretenerako. Horretarako Google bilatzailea baliatu dugu, munduan gehien erabiltzen dena baita. Ze bilatu du jendeak aurten interneten? Urteko gertakarien adierazle ona izan ohi da. Beraz, goazen bilaketekin. Julen Inigo, ze uste duzue? Dela munduan, Googleen mundu mailan, mundu mailan gehien bilatu den kontzeptua, gertakaria, zer bilatu da behin eta berriz Googleen. Jendeak zer bilatu du Googleen. Ze uste duzu izan daitekela? Behar du ekitaldi... Esan Inigo, esan? Ez, bota Julen. Ez, besterik, abesatera ninduan behar duela izan jende asko biltzen duen edo jende askorengan interesa sortzen duen zerbait. Ez dakit, batuzkigu ez munduan dauden gatazka eta gerra ezberdinak burura, baina nik ez dakit, beste zerbaitetatik joko nuke. Ez dakit? Nik ere buruan pixka bate horre Palestinako gatazka datorkit, Trump eta Estatu Batuetako hauteskundeak, baina egia da kirolekitaldiek ere asko mugitzen dutela, ez dakit Paris 2024 edo horrelakoren bate izan ote daiteken, edo guretik pixka turronago geratzen diren beste kirol hauek, osea, futbol amerikarra eta ez dakit rugbia eta asko mugitzen duten kirolak dira, baina guak asko ezkara hain kultura horretan murgilduta egoten eta pixkat ahaztu egiten ditu, ez? Uste dut hortxe egon dela gakoaz, Palestina aipatu duzu eta bai gertakari oso garrantzitsua izan da, izaten ari da, genozidio benetan gogorra, baina uste duzu benetan gehien bilatu dena izan dela mundu bainan izango balitz. Bai, akaso beste modu batera ongo lireteke gauza, baina... Beste modu batera, baina ez ondo esan duzue, gertakarietan, gehien bilatu dena, bueno, bain, ez dizuet esango. Esango dizuet, 10 gauza bilatuenen artean, erdiak kirolarekin zerikusia duela. Beraz, ni bezalako bazara, ondo etorriko zaizu, laburpen hau zen ni ez naiz bereziki kirolzalea. Beraz, goazen lehenengoarekin. Copa America. Copa America? Copa America. Hori da bilatuena. Hori da bilatuena. Bai, Bai, Copa America. Ara? Zer da Copa America? Gauza asko izan daitezke. Ze Copa America izan daiteke itxasontzien txapelketa hori. Flipatu egiten du hori ikusten. Baina ez da Copa America hori, Hori ez. Ja futboleko Copa America. Ez da belauntzikin egiten den Amerika Kopa hori, baizik eta futbolean egiten dena. Kontatuko dugu zer den? Venga, kontatu. 2024ko Amerika Kopa txapelketa honen 58. ekitaldia izan zen. Hego Amerikako selekzio nazionalen arteko futbol lehia nagusia da, eta munduko zaharrena Hego Amerikako Futbol Konfederazioak
eta Ipar Amerikako, Erdialdeko Amerikako eta Karibeko Futbol Konfederazioak batera antolatzen dutena. Eta aurten, historian bigarren aldiz, txapelketa Amerikako Estatu Batuetan egintzen. Txapelduna Argentina izan zen, finalean Kolombia garaitu baitzuen bere 16. titulua lortuz eta lehiaketaren historiako irabazle nagusi bihurtuz. Gainera, tituluak 2025ko txapeldunen kopa jokatzeko gaitzen du Argentina 2024ko Eurokopa irabazi zuen Espainiaren aurka. Eta hortxe lotura, bilaketa gehien izan dituen bigarren kontzeptua Eurokopa izan baita. UEFA Euro 2024, Eurokopa 2024 edo UEFAren Europako Futbol Txapelketa 2024. UEFako 4 urtean behin egiten duten futbol txapelketaren 17. edizioa izan zen. Izena izen, kontzeptua berbera Alemanian ospatu zen 2024ko ekainaren 14tik uztailaren 14 bitartean 24 gizonezko taldek hartu zuten bertan parte. Eta zergatik sortu zen enbesteko jakimina Eurokoparekin? Futbola delako, 2 gizonezkoen futbola delako, eta 3, hainbat bitxikeria gertatu zelako. Adibidez, aurten Eurokopa batean jokatu duen futbolariri gaztenaren marka utzi da. Lamin Yamal aritu baitzen 16 urte eta 328 egunekin. Eta beste marka bat, Albaniako Nedim Bagramik inoizko golik azkarrena sartu zuen, Italiaren aurkako partidan 23. segundoan lortu baitzuen gola. A ber, hori ezinezkoa da. Ezinezkoa da, ni 23 segundutan... Hori gogoratzen dut ikusi izan aurten, telebistan, gol horrena. Esan barruan, 23 segundutan zelaira ateratzeko ere denborazako zen, baina, ja, futbolariak zelaian daude. Baina 23 segundo? 23 segundo behar ditu baloiak futbol zelaiko alde batetik bestera joateko, baina hor... Ez. Bota inigo, bota. Ez. Baloiak ostikada batek zelai erditik areara segundu bat, terdi, 2 segundu beharko ditu. Bale, exageratzen ari nintzen, bale. Hori da, ez, oso laburra da, baina futbola jarraitu genuenok eta gero desintoxikazioa egin genuenok. Gol asko ikusi ditu, gol batzuk ikusi ditugun minutuaren azpitik. Normalean zelai erditik 2 aurrelariek atera, erdilari eman, pixkanak aurreko posizioetara joan, triangulazio bat, beste taldea lokartu xamar dago eta konturatzerako dumba gol. Eta publikoa oraindik igual eseri gabe egoten da. Eta, hau horrelako gol xelebre bat izan zen. Horixe, lehenengoa Copa Amerika eta bigarrena UEFA 2024. Baina hirugarrenak, futbol zale ez zareten, ez garen ontzako albiste pozgarria, hirugarrenak ez dauka futbolarekin zerikusirik. Baina kirola da. Hirugarren termino bilatuena ICC Men's T20 izan da. Eta nik eneukan ideia zipitzik ere, hau zertzen. Eta ziurrenik zuei ere ez ezagunagoa egingo zaizue. 2024ko gizonezkoen T20 munduko txapelketa, kriket txapelketa bada. Mendebaldeko Indietan ospatu zuten eta 20 herrialdek parte hartu zuten. Tartean, Kanada eta Uganda lehen aldiz sailkatu zirenak, eta Amerikako Estatu Batuak lehen aldiz parte hartu zutenak, edo lehen aldiz izena eman zutenak. Baina Indiak irabazi zuen finala, Hego Afrikaren aurka. Eta horregatik, laugarren terminorik bilatuena India eta Ingalaterraren arteko partida izan zen. Final aurrera iritsi baitzen Ingalaterra, baina India izan zen garaile. Horrela, Indiak T20 munduko txapelketako 3. finalerako txartela lortu zuen, 2007an txapelketa irabazi eta 2014an txapeldun orde izan ondoren. Eta 7. bilaketa ere bitxikeria modura esango dugu, hildo beretik joan zela. Izan ere, India eta Bangladesen arteko partidaren inguruko izan zen, eta pentsatzen jartzen zara eta kopuruetan, pertsona zenba biztanle dauden ikusita, pentsatzen, ulertzen duzu zergatik izan oteriteken bilatuena, ze kriketak badakigu, hemen ez, baina aipatu ditugun herrialde horietan sekulako jarraitzaile kopurua duela, pasioa mugitzen duen kirol bada,
eta horren lekuko bilaketa kopuru hori guztia, eta hori 20 urten azpikoen munduko txapelketa bat denik, esan nahi dut, maila gorenekoa edo ja senior mailakoa balitz, akaso bilaketa gehiago izango dira, baina urten akaso 20 urte azpikoena tokatuko zen, eta horregatik datu horiek. Bai, eta hor, Indiak markatzen du bere biztanlegoarekin olako xelebrekeria bat, duela aste bi iritsi nintzenean Mexikora justu Guadalupeko Virginiari egiten zaion peregrinazio eta olako, zera, kantu harrera eta las mañanitas ezagun hauek kantatzen zaizkio. Kriston temazo bat, la Guadalupana, kriston temazo da. Vale, jarraitu Iñigo barkatu. Oso kuriosoa da, ze Hondarribian Guadalupeko amari egiten diote olako miresmena, eta haien arraunontzia ama Guadalupekoa da, eta nik Mexikon kontatzen diedanean hau, flipatzen dute, ze Guadalupe oso eurenetzat dute, hor badirudi badagoela pixkat sinkretismoaren eta konkistaren garaian bertako jainkosa edo jainko indigena baten ordezkapen prozesu bat, eta baina, aritu ginen hortaz eta esaten izango da munduko peregrinaziorik handienetakoa, ze 10 milioi pertsona, 12 milioi pertsona mugitzen dira ona eta ikaragarria da, eta Eta hor, hasi ginen begiratzen munduko peregrinazioen artean, eta hor badago bat Indian Ganges ibaira egiten dena Kunmela edo Kundamela, eta hor 100 milioi pertsona mugitzen dira, pentsa Mekara joaten direnak, urtero Mekara joaten direnak, baino askoz gehiago, eta Santiago bidea egiten dutenak, baino gehiago ere bai. Beraz, oso gauza bitxia egin zitzaidan, betikoa guk gure begitatik begiratzen dugu, baina Indian jende mordoa bizi da eta dozer gauza egiten dutela ere, errekorretan beti daude aurrean, eta hemen ere alaxe gertatzen da. India, Bangladesh, boom. Niri gustatzen zaite konektatzen hauelako benetan, ez dakit zerkin konektatzen nauen, baina nik hemen futbola inpresente ikusten dut, gustatzen zaidala, mundu mailan jakitea, leku batzuetan futbolak ez daukala inbesteko presentzia, eta existitzen direla guk hemen, garrantziarik ematen ez dizkiogun kirol batzuk. Kasu honetan kriketa da, baina beste leku batzuetan beste kirol batzuk dira, eta begira, gustatzen zait naiz, eta momentuz, aipatu ditugun guztiak, denak kirolarekin zerikusia duten, hori da, interes gehien pizten duena. Baina top 5 horretan badago kirolarekin zerikusirik ez duen albiste bat, edo kontzeptu bat. Liam Payne izan da 5. kontzeptu bilatuena. Liam James Payne urriaren 16an hil zen, Buenos Aireseko hotel bateko balkoi batetik behera erorita. Payne abeslari, konpositore eta gitarra jole britainiarra zen. One Direction taldearen partaide izan zena taldea banandu zen arte. Heriotzaren ostean, hainbat pertsona publikok besteak beste Sharon Osbourne, Rebecca Ferguson edo Bruce Springsteenek musikaren industriaren komunikabideen eta nerabeen ospeari buruzko kezkak azeleratu zituzten. Liam Payne oso gazte zela egin baitzen ospetsu One Direction taldearekin. Bestalde, Sir Keir Starmer, Erresuma Batuko lehen ministroak, Paynen omenezko dolu adierazpen bat argitaratu zuen, eta zaleek 10 agur ekitaldi antolatu dizkiote azken hilabeteetan. Bilbon adibidez, Doña Casilda parkean omenalditxo bat egin zioten. Benetan triste izan zen albiste hau batetik, pertsona bat hain ezaguna denean, milaka pertsonek gertuko sentitzen dutelako, naiz eta ez zuten, behin ere Liam Paynekin hitz egin. Bere musikak zure bizitzan lekutxoa eduki izan badu, pena sentitzen duzu, bestalde 30 urte zituelako. Eta 30 urte oso gazte zara 30 urterekin hiltzeko. Oso gazte. 30 urterekin gauzaz gehi egiterako zara gaztegia. Hori da. Eta 3. Faktore modura edo, Liam Paynek 6 urteko mutikotxo semetxo bat daukalako, eta ordan horrek ere sekulako pena ematen duelako, baino uste dut hemendik ere asko daukagula ikasteko
ospearen inguruan, Bruce Springsteenek esaten zuen bezala gazte eta ospetsu izatearen inguruan, musika industriaren exigentziaren inguruan, eta baita drogen kontsumoan edo drogek musikaren industrian duten paperean. Ez dakit, zuek musikaren munduan ni baino gehiago ibiltzen zarete, baina kasu honetan antza denez autopsian topatu dute, hainbat droga zituela bere gorputzean, eta askok esan dute, baina hori ohikoa da, izar bat da, pop eta rock izar bat da, eta egia esan mundu horietan nahiko normalizatuta dago kontsumoa, ez da? Bai, zoritxarrez bai, baina hori, ez dakit, uste dut esan daitekela inongo lotxarik gabe, hemen gure herri txiki honetan bagara, oso arropa oso garbian, oso barruan garbitu zaleak, baina euskal estenan ere droga asko egon da, ikaragarri pila. Euskal estenaren estilo askotan gainera, ez? Eta oraindik ere badago, Durangoko azokan egontzen, olako zurmurru bat, ote zegoen kokaina zurretik sartzeko platertxo batzuen salmenta merchandising modura. Nik ez dut baieztatu, uste dut gertatu zela zoritxarrez. Eta esango Juri. Ez niri ere zurrumurru hori iritsi zitzaidala, aurrekoan beste lagun batek aipatzen zidala, argazki batean, Instagrameko argazki batean iruditu zitzaidan, bai. Eta ni egia esan ez nintzen joan ikustera eta baieztatzera, baina egia bada niri zalantza asko sortzen, zalantzarik ez zit sortzen, horrek Durangoko azokan ez dauka lekurik, niretzako drogaren gorazarre edo aldarrikapen horrek ez dauka lekurik, ze uste dut lotzen dela guaiismoarekin gainera. Bai, uste dut ere, hemen kontu eki behar dugula, ez dugu baieztatu horrela izan zen edo ezten, baieztatuko dugu gainera, bere beste momentu batean aztertuko dugu, nik iritsi nahi nuen puntura da, zurrumurru hori edatu denerako, da, badagoelako drogaren konsumoaren inguruko goiurik aipatzen duen gorazarre hori. Izan egia edo ez, jendeak egiazkotzat jodu, hainbat proiektutan hori ere normaltzat eman delako ez, eta bai, badago guaiotismo batekin lotuta eta badago jarrera batzuekin lotuta. Musikan droga asko konsumitu da. Uste dut, gaur egungo estena eta duela 20 urteko estena ere ezberdinak direla. Badagoela beste ardura bat. Baina drogak hor jarraitzen du eta jende askori kalte asko egin dio, hori ukaezina da. Eta gogoratu behar da droga, egia da, badela festarako eta beste espazio batzuetara jotzeko bidea, baina bada bere sistema bat trakesteko eta gizartea nolabait aldarrikapen eta borroka konkretu batzutatik urruntzeko sistema bat, eta hortaz Euskal Herrian asko dakigu, zoritxarrez estatu, estrategia eta polizia estrategia bat izan zelako, ez beraz, kontu eki behar da jarrera hoiekin, eta bai, musikan oso presente dago, eta sortu ditu horrelakoak baita Euskal Herrian ere. Their eyes, yeah, I know. Oh, I'm asking, baby. Please, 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 don't prove I'm right. Esan bezala, 5garrenak ez zuen zerikusirik kirolarekin, eta 6garrenak ez da ere. 6garrena Donald Trump izan delako. Zer esan, 2024ko protagonizetako bat izan da zalantzari gabe. Urte hasteko urtarrilean Ameriketako estatu batuetako agintariek Trumpen 3 jarraitzaile atxilotu zituzten. Duela 3 urte Kapitolioan egindako erasoan parte hartzea gotzita, eta handik egun batzuetara Trumpek garaipen argia lortu zuen Iowako kaukusetan. Errepublikanoen artean lidergoa baieztatuta. Eta handik astebetera $83 milioi ordaintzera zigortu zuten Jean Carroll kazetaria difamatzeagatik. Baina hau etzen hor amaitu, martxoan hainbat hauteskunde irabazita, etxe zurirako hautagai errepublikanoa izango zela iragarri zuten. Eta apirilean bere aurkako epaiketa potulena hasi zen. Eta nola ez, Trump errudun jo zuten Stormy Daniels aktore pornoaren isiltasuna erosteagatik. Eta uztailean Trump harin zauritu zuten hilketa saiakera batean, eta irailean gol zelai batean berriro saiatu hemen ziren bera hiltzen, nolabait indartsu atera eta Amerikako estatu batuetako hauteskundeak irabazi zituen berriro.
ez dakit inogok egin duen laburpenari zerbait gehitzeko moduan ote gauden, ze haze urtea izan duen Donald Trumpek, eta haze urtea izan dugun kazetariok Donald Trumpen bizitza jarraituz, ze hau da, zalantzarik gabe urte gora beratxoa. Hau da, Trump egon da BBBB-an, hau da, hainbat epaiketa bere aurka, hainbat salaketa bere aurka, hainbat zigor ordaintzera behartu dute, eta egon da gorenean, irabazi ditulako berriro Amerikako Estatu Batuetako hauteskundeak, beraz, nien hau harritzen Trump kontzeptu edo termino bilatuen horietako bat izatea, ze hitz egiteko asko eman duigun gizontxo honek. Bere lagunak ere akaso orain sareetako laguntxo badauka hor. Isa sarearen nagusia dena, bere gobernuan sartuko dela eta dioten hori, Elon Musk horrek ere akaso egingo zuen trukotxoren bate Trumpen izena bilatzaileetan izenik bilaturen artean sartzeko, edo ze badirudi gizon hau dela ez, orain gizon ahalguztiduna, botere ahalguztidunaren jabe dela Elon Musk jauna. Bai, eta hala ere, bera ez dago 10 kontzeptu bilatuenen artean. Ziur naiz? Horrek amorrua... Eizue. Bai? Nola dago Elon Musk eta Putinen arteko borroka proposamenura? Bida. Gogoan duzue hori, eski gauza xelebre eta kafkiaroen artean hori ere gertatu zen. Elon Muskek horrelako erronka jaurti zion Vladimir Putin, Errusiako presidenteari, uste eta 2023ko kontua izango dela, Ukrainiako okupazioa edo eraso hasi zen momentu hartan, aurrez aurre eta ukabilkadatan bata besteari neurri hartzeko. Hori da Elon Musk eta hori da Trump eta maila horretan gaude, baina uste ahaztu zaigula eta niretzat nahiko gertakari kafkianoa izan zen. Urtean hainbeste gauza esaten ditu Elon Muskek ezin zaiola jarraipena egin esaten duen gauza hori. Hor txutziko dut. Tira zazpigarren kontzeptu bilatuena lehen Julenek aipatu du, India Bangladeshen aurkako partida cricket partida hori, baina 8garren kontzeptu bilatuena iPhone 16 izan da. Hemen ere gutxi kontatzeko, iPhone 16 eta iPhone 16 Plus Apple enpresak diseinatu, garatu eta merkaturatutako telefono adimenduak dira. Iraiaren 9an aurkeztu zituzten, eta iPhone guztiekin gertatzen den bezala, jendea erotu egin zen, eta psikosia eta segituan erosi zuen, modelo berriena. Eta 9garren kontzeptu bezala Olimpiar jokoak, eta saiatu nahi nuen nik laburpentxo bat egiten, baina hemen Inigo edukita gure Olimpiar jokoetako ahotsa izan dena, berari utzi beharko diogu, berak azaldu beharko diogu. Zergatik Olimpiar jokoak, zergatik atera ote den zerrenda honetan kontzeptu hau, ze gertatu da urten Olimpiar jokoekin? Bueno, Olimpiar jokoak beti dira, ez, munduko ekitaldi edo kirol ekitaldi eta baita ekitaldi bilatuenetakoak, milioika ikusle izaten dituztenak eta batez ere, kirolaniztasunari ikaragarrizko mesedea egiten dioten ekitaldi bat, ez, egia da gero, erabideen arduraren arabera, desagertzen direla, hainbat kirol, atentzio, arreta eta interes publiko hortatik, baina Olimpiar jokoek badute oraindik handitasun bat, asko hitz egin dut azken hilabete hauetan, ez, Olimpiar jokoen interes ekonomikoetatik, balore olimpikoak aipatzen direnean, batzutan kosta egiten dela, ez, balore horiek definitzea, baina tira, uste dute, badakigula denok, ez zer diren Olimpiar jokoak, ze pixu duten, Europara bueltan izan dira Olimpiar jokoak, 2012 azkeroztik ez ziren Europan izan, Londresen izan ziren orduan, bide horretan, Amerika Latinan izan dira, ondoren ikarrerezko pixu hartu zuten Asian, eta berriz ere Europara itzultzi horretan, nahi gabere, sortu duten ikusten mundu, ez dakit, zentralistago baten, ez, Europa edo lehenengo munduaren, indar hori edo atentzio hori, eta Olimpiar jokoak ikarrerezko jarraipena izan dute,
kontatu izan dugu, ikaragarri ederrak izan direla estetikoki Parisko hiriak eskaintzen duelako hori zalantzarik gabe, eta bertan 10.500 atleta inguru lehiatu ziren, gurean bereziki, hortxe daukagu ez, Aimar Oroz, Jon Patxeko eta Beñat Turrientesek futbolan lortutako urrezko domina, ez dakit, Naia Lasok edo beste hainbat kirolarik lortutako olimpiar diplomak, Gracia Alonso Darminok zilarrezko domina hori, Iruko Saskibaloian, oso gertutik bizi izan genuen Pau Etxanizen brontzezko domina, gizonezkoen K1 eslalomean, eta beste hainbat hemen aipatu gabe utziko ditudanak, bestela zerrenda bukatzeko denborarik emango ez digulako, baina bai, eman zigun alako postetarako edo posterako espazioa olimpismoak, eta uda honetan, 4 urtez behin gertatzen den bezala munduko edabideetan ikaragarrizko pisua izan du, eta bilaketetan garbi ikusezak egun ez ere bai. Eta azkena, 10. postuan, Catherine, Princess of Wales. Hau da, Ingalaterrako printzesa, Catalina, Catherine. Ez jakintasun asko, teoria ugari, meme gehiago eta teoria konspiranoiko bat. 2024ko urtarriaren 17an, iaia duela urte bete, Kensington jauregiak iragarri zuen Catherini kirurgia abdominala egin ziotela. Eta bere konpromiso eta egin behar publiko guztiak, urte hartako Paskoa, aurtengo Paskoa amaitu arte atzeratzen zituztela. Eta gero isiltasuna. Eta orduan hemen hasi ziren memeak. Ze ebakuntza egin diote? Ze hasiera batean esan zuten ebakuntzak, ez zuela zerikusirik minbiziarekin, ez zuela zerikusirik ebakuntza estetiko batekin, eta orduan, nola isilpean mantendu zuten gerora dena, jende hasi zen, pentsatuz, Catherinek agian ospa egin duela, eta ez duela Ingalaterrako errege familiarekin zerikusirik izan nahi, dibortziatu egin dela, mutilagun berria duela, horrela denetarik egonda baita, eta hau pixka bat iluna da, baina asko guste zuten, hile egintzela eta ez zutela esan nahi, Ingalaterrako erregak ez zuela aipatu nahi, Catherine hilda zegoela. Baina gero martxoaren 22an iragarri zuen BBC Studiosek martxoaren 20an grabatutako bideo mezu baten bidez, ebakuntza osteko azterketa batean minbizia aurkitu ziotela eta kimioterapia prebentiboa hasiko zuela. Gerora, urteontako iraiaren 9an, Galesko printzesak kimioterapia tratamendua amaitu zuela jakinarazi zuen, eta horrela bukatu ziren egia esan memeak, barreak, konspirazioak, eta hemen ere uste dut ikasteko zerbait izan zuela munduak, ze berak kontatu zuen arte minbizia pairatzen zuela, egin ziren esan bezala txiste ugari, meme ugari, teoria ugari, bideo ugari, Instagrameko post ugari, isasarean baita ere, eta bapatean kontatu zuenean minbizia zuela, eta ez zuela ezer esan, azteko 3 seme-alaba dituelako eta seme-alabaen beraien kiko errespetuagatik, orduan txiste asko publikatu zituzten askok esan zuten, orain gaizki sentitzen naiz. Ze egin ditut txisteak esanez, agian Catherine hilda dago, eta ez digute esan nahi, edo txisteak egin ditut esanez, Catherine ziur lesbiana dela eta orduan bere senarra utzi du eta joan da ez dakitzea abeslarirekin, eta orain Hawaien daude, eta jijijajaja, eta Catherine etxean zegoen minbizia pairatzen, eta kimioterapia tratamendu bat jasotzen, beraz, egia da pertsona famatua dela, egia da ez bere figurak ez duela bereziki, nire iritziz gure errespetua, merezi bere figurak, ez berak pertsona bezala, baizik eta printzesa titulo horrek, gizu ez garela bereziki monarkikoak irratsaio honetan, baina uste dut famatuekiko dugun harreman hori eta edozer gauzarekin umorea egiteko joera horrek, sortu dituela zalantza batzuk behintzat eta hausnarketa interesgarriak suertatu direla honen arira. Ez dakit Julen eta Inigo zuek ere zerbait esan nahi duzuen honen inguruan, edo... Esan beharrekoak esan daudela uste dut.
Bai, nik ere azpimarra egingo nuke zure hitzetan eta gutxi dut gehitzeko, Moiuri. Hauexek izan dira Google bilatzailearen arabera munduan interes handiena piztu duten kontzeptuak, eta esan dugu zilborrari begira jarri ordez, munduari begira jarriko ginela, baina interesatzen zaigu baita ere gurean gertatzen den, beraz, geroxeago kontatuko dizuegu. This is our place, we make the rules. And there's a dazzling haze, a mysterious way about you, dear. Have I known you 20 seconds or 20 years? Can I go where you go? Can we always be this close forever and ever? And take me out and take me home. You're my lover. We could let our friends crash in the living room. This is our place, we make the call. And I'm highly suspicious that everyone who sees you wants you. I've loved you 3 summers now, honey, but I want them all. Can I go where you go? Can we always be this close forever and ever? And take me out and take me home forever and ever. You're my lover. Ladies and gentlemen, will you please stand? With every guitar string scar on my hand, I take this magnetic force of a man to be my lover. My heart's been borrowed and yours has been new. All's well that ends well to end up with you. Swear to be over dramatic and true to my lover. And you'll say all your dirtiest jokes for me. And at every table I'll save you a seat, lover. Can I go where you go? Can we always be this close forever and ever? And take me out and take me home forever and ever. You're my Keep calm and bigarren kafea. Noche de fiesta, todos vienen a celebrar. Noche de fiesta, todos llegan para gozar. Sigue bailando, contento en mi paraíso y revelando milagros en cada piso. Tira eta entzuleak esango du, azkeneko asteetan ez dugu Iñigo Asencio Elurbide ikusi bigarren kafea hartzen. Ze gertatu da, etxera bueltatu dela urte berriari hasiera emateko, ez pentsa, kanpoan jarraitzen du. Y sigue bendiciendo tu encanto. Colombia mi encanto, Carlos Vivesen abesti ederrau jarri dugu, berarekin hitz egiteko, baina egia esan abesti alai eta dantzagarri honek ez du bereziki bat egiten Iñigok Kolonbian landu nahi duen gaiarekin eta bidaiaren arrazoiarekin. Dariengo oianean bueltaka, migranteen krisiari buruzko lan bat osatzen,
Berak kontatuko digu zertan dabilen Kolombia mi encanton. Bai, egia esan paradoxe hau, musika alaia eta dramaren arteko paradoxe hau nahiko presente dago krisi migratorioan. Nolabait jendeak kokatzeko eta gurean eta orokorrean Europan beste krisi migratorio batzuk bizi ditugulako. Euskal Herrian bertan egokitzen zaigu Bidaso ibaiaren albo bietan gertatzen den drama horren berri ematea eta horrelako dokumentalak eta hausnarketak ere egin ditugu eta kantuak eta bestelakoak ez. Mediterraneo isurialdetik ere Italia eta beste herrialde batutara heltzen dira, Afrikako beste hainbat lekutatik eta nolabait Ameriketako krisi migratorio hau urrunago geratzen zaigu, baina ziurrenik munduko krisi migratorio handienetakoa da. Egunero 2.000-3.000 migrante ibil daitezke geldialdi bakoitzean, horrek milaka eta milaka kokatzen ditu ibilbide guztian zehar. Eta batez ere asko aldatu da Venezuela herrialde bezala migratzen hasi zenetik. Eta migrazioaren inguruan hausnarketa asko egin daitezke eta arrazoi asko daude tartean. Badago nolabait, norbaitek hasten duen bideari jarraipena ematearen hortik nolabait abiatu da Venezuelan familia bat edo bi eta hasi dira hitz egiten eta hauek hau egin dute. Badago TikTokek sortzen duen egiazkoa ez den abentura baten jarraipenetik eta hor pisu handia du Darien oianak berak. Nik urrengo egunetan ondo bidean Panamako gobernuaren baimena heltzen zaidan momentuan hasiko dudan oinezko zeharkaldi horretan ez. Baina nolabait jendeak kokatzeko Ertamerikako edo Amerika Latinako migrazioa zari garenean estatu batuetara eta hor berriz ere agertzen zaigu eta gero aipatuko dizuet zenolako eragina duen Trumpen garaipen honek migrante hoien amets eta aspirazioetan. Orokorrean urtetan krisi migratoria hau Ertamerikan kokatu da. El Salvador, Nicaragua, Honduras, bereziki herrialde hauetatik, zertxo bait Guatemalatik, zertxo bait kaso Kolombiatik, zertxo bait Mexiko hegoaldetik. Estatu batuetarako migrazio mugimendu hori ez. Egia da mexikarrek badutela sozioekonomikoki normalean beste posizio bat, beste hegoalderago dauden herrialdekin alderatuta, eta normalean migrazio hori estatu batuetara, pentsa 20 milioi mexikar bizi dira gaur egun gutxi gora behera estatu batuetan, beste modu batera eginda. Batzutan desertuan barrena, batzutan ilegalki, baina beste askotan hegazkin bat hartuta. Eta hori, krisi migratoriaren alderik, harinena ez dut esango, baina ez larriena behintzat bada. Baina poliki-poliki hegoalderako herrialdeak migratzen hasi direnean kopuruak ere asko hasi dira. Hor sartzen dira Ekuador, Venezuela, Kolombia, Haiti, Peru eta beste hainbat herrialde. Eta horrek sortu du Dariengo oiana edo el tapón del Darien ere deitzen zaio, nolabait estutu egiten delako lurmuturra eta horre errepideak, ipar hegoalde datorren ruta panamericana delako honek, hain ezaguna den honek, galtzen duelako asfaltua eta dena bilakatzen da lokatz. Eta lokatzean, migratzen saiatu diren pertsonen hilotzak ere topatzen dira. Migranteek euren herrikideen gainetik oinez egiten dute Dariengo zeharkaldi hori. Eta beraz, Darien bihurtzen da oso leku violento eta oso leku gogor. Nire asmoa dokumental honekin duela 3 urte ezagutu nuen hemen Mexiko iparraldean Torreonen nengoela, eta aurreko asteetan hor ibili naiz berriz ere grabatzen komedore sozial bat eta krisi migratorioaren azken kolpe hori trenetan iristen dira, La Bestia tren hartu dute, baitu dituzte Mexiko hegoaldean, Tapatxulan, erasotu dituzte, lapurtu diete, baina konturatu nintzen duela hilabete batzuk, 2021 ezagutu nuen ura grabatzera etorri nintzenean, martxoan, hain zuzen ere. Eta honen inguran uste dute bigarren kafean ere zerbait jardu nintzela. Konturatu nintzen migrantek hitz egiteko gogoa zutela, beraz dokumentala nolabait eraldatu egiten zen, etzen gizarte zibil antolatuak kontatu beharreko historio bat, hala uste nuenik, eta konturatu nintzen ez migrantek nahi zutela nik testigantza horiek biltzea, eta horrelaxe joan zen dokumentala aldatzen. Eta testigantza horietan badago bi esaldi ez, bat
amigo tiene que subirse al tren con nosotros, ezagutu behar duzu tren hau. Ni naiz martxan ibili tren horretan, oraindik, ibili naiz tren horren gainean, eta jetxi korrika martxan jartzen zenean. Eta beste esaldi esaten zen, no, pues tiene que ir al Darien, joan behar duzu Darienera, ez? Eta Darien Goianak hartu du indarra handia, edo krisiaren magnitude handia, esan da bezala, Darien azpitik dauden herrialde horiek, nolabait hasi direnean bertatik zeharkatzen eta bertatik migratzen. Hemen elkarbanatuko dut mapa bat nolabait, Instagrametik, streamingetik jarraitzen gaituztenek ere nolabait koka dezaten, Kolombiatik Panamara, Ertamerikarako estutzen den espazio horretan, hor dago Darien alde batera Karibe itsasoa, ekialdera, mendebaldera berriz Ozeano Barea. Eta bertatik igarotzen dira familiak, aitonamonak, umeak, izeba osabak, hori ere bada Venezuelako migrazioak nolabait aldatu zuen egitura bat. Duela 5-6 zazpi urtera arte migrazio krisi honen protagonista nagusiak gizonezko gazteak ziren, 185ean, eta horrek ere suposatzen zuen munduko gatazka guztietan hain zaurgarria den emakumearen irudi hori ez egotea arriskuan. Baina aldiz, azken urteetan hori aldatu da asko. Emakumeek bidaiatzen dute, bakarrik, familiarekin, umeekin, eta Darien Goiana ere bada bortxaketa espazio oso gogor bat. Paradoxikoki, Kolombiako zatian, hor Golfoko kartela dago, eta bertan nolabait krimen organizatuak dominatzen duen espazioan, migrazioa seguruagoa da. Ordaindu egiten da, eta migrazioa segurua da. Geuk ere kazetariok hori egin behar dugu, nik badakit, nire Fixerrak, Tito Zamorak, momentu batean esango didala. Hau da momentua, jende hau kartelekoa da, hauei ordaindu behar diezu. Kontua da, behin muga gainditzen dela, eta Panamako oianean murgiltzen garela, Panamako oianaren zatian, ez dagoela krimen organizatu konkreturik, paramilitarrak daude, eta hor, nolabaiteko desmadrea dago. Eta hor sortzen da arriskua. Nik duela hilabete batzuk hemen ezagutunen emakume bat, neska gazte bat, 8 hilabeteko ordunaldi aurrera eramaten ari zena, estatu batuetara iristeko desioan, eta Darienen jasandako bortxaketa baten ondoriozko ordunaldi bazen. Baina ezagutu nuen bere semea Darien Goianean ibaiean itxota galdu zuen emakumerik, ezagutu nuen bere familia Andarienen hilda topatu zuen transitoko migrante berantiarrago bat. Gauza oso gogorrak bizi dira Darienen, eta zoritxarrez, entzulea TikToken sartzen balin bada, eta jartzen balin badu abentura Darien, ziurrenik topatuko du jendea esanez, zatozte abentura honetara, hau zoragarria da, hau ederra da. Noski, jende asko gainditzen du Darien arazorik gabe. Ez da mendi zeharkaldi ikaragarri teknikoa, ez da nolabait esateko amildegietan barrena edo urbizietan barrena ibaiak zeharkatuz egiten den migrazio bat, baina gerta daitezke horrelakoak euri garaia iristen denean ibaiak urasko dakar, normalean topa daitezke taldeetan igeri egiten ez da egiten jende asko, migrazio espazio gogorra da, eta bertan esan da bezala, gehienak onik iristen dira bestaldera, baina hainbeste migrazio mugimendu dago, eta hain aldakorra da, momentu batzutan krisi oso gogorrak ere bizi direla bertan. Eta askok horrela oroitzen dute ez, lehengoan Mexiko hirian ere aritu nintzen Ecatepec hirian entrebistatzen, hainbat migrante, asko venezolarrak ziren, eta esaten zuten hori, beraiek esan nahi zietela migrantei, hau etzela inpolita, hau etzela inaventura, hau etzela Ulisesen bidaia hori ez, eta egiten bazuten diruarekin egin zezatela, ze diruak migrazio hori asko zerrexago egiten zuela. Eta beraz, hemen nago, zain, data hauek ez dira erresegiak hain dokumentu administratibo komplexuak lortzeko, badira, ez dakit, 15-18 egun eskaera ofiziala egin nuela Panamako gobernuari Darienen murgiltzeko, batez ere muga iristerakoan beharko dudalako, nolabait, paradogikoa da, baina migrante ilegal batez izateko behar dut Panamako gobernuaren baimen hori. Eta horren zainago, ez dakit, egun gutxitan iristea espero dut, nire bidaiare bukatu egin barra momenturen batean.
baina bai aurretik krisi migratorio amerikarraren puntu bero larri horietako bat, eta era berean hain aldakorra den horretan, azken egunetan nire fixarrakin izketan bazekien ez, gero eta migrante gutxiago ari direla igarotzen gara hauetan, gabonak, oso kristauak diren komunitate eta zari gara, eta beraz momentu batzutan 2000 pertsonako transituak egoten ziren eguneko, akaso orain 80 pertsona edo 100 pertsonako taldeak topatuko ditugula kontatzen zidan. Bueno, edo nola ere interesa berbera da, eta niri ez dite kopuruak asko kezkatzen, baina bai honen inguruko dokumentala osatzen nabil, eta ez dakit oso ondo Darienen zetopatuko dudan, ez dakit oraindik zenbat eguneko zeharkaldi izango den, oinez egingo duguna, ez dakit nun egingo dugun lo, ez dakit gehiegi, baina egun hauetan hori guztia nolabait bai ezatzen joango gara, eta behin baimena daukagula, bidaia plan zehatz bat egingo dugu, 3-4 egunetan Panamara heltzeko edo. Hori da asmoa. Fisikoki ere exigentea den bidaia bada, migranteek normalean 5-8-10 egun igarotzen dituzte, normalean kazetariok segurtasunagatik 3-4 egunetan egitea gomendatzen da, egoera fisikoaren eta lokatz kopuruaren arabera, eta horrela ikusiko dugu zer topatzen dugun, ze ekaitz giroa da, eta euri asko botatzen ari du Darienen. Beraz, kontatuko dizuet, urte berriarekin ze martxa daukagun bertatik. Y me encontré con que emprendiste un largo viaje. Mi corazón se te escapó del equipaje y se quedó, fue para llenarme de recuerdos. Amaneció y el gallo viejo que cantaba. Gogorra benetan Iñigok kontatu diguna, eta batetik gogorra, bestetik kezka, eta bestalde baita ere grabatzen ari zaren hori guztia ikusteko gogotxu. Bai noski, kontatze hutsak jaileak tente jartzen ditu, saiatzen zara, kontatzen duzun horren irudia egiten, edo egoera zein izan daiteken, irudi bat egiten edo imaginatzen, inondik inora ezin duzu imaginatu, kontatzen dizutenarekin bisualizatzen saiatzen zara, baina bertan gertatzen ariko den hori sekulakoa izango da. Eta niri behintzatileak tente jarri dizkit, eta horixe ikusteko desiatzen baina Igo, kontu zibilia? Bai. Kontuzari gara eta pentsa, nire fixerrak Tito Zamora delako honek asko hitz egin dizut berataz, kontatzen zidan ez, ziur egin daiteke migra transitu hau, kazetari bezala pausak ondo eman da, Panamako baimena aukita, gobernua jakindan zaudela, fixer batekin, inguru ezagutzen duen horbaitekin, hau ondo egin daiteke, nik ez dut inoiz kazetariekin arazorik izan, baina gertatu da, youtuber pare batekin, inongo baimenik eskatu ez, inor jakin ezan zeudela, bertan murgildu abentura horrei kontatzeko, eta oso gaizki pasatzea. Lapurtu, baitu, gauzak egin aurretik horrelako tokietan jakin egin behar da nola egin, nik iaeteak daramatzat Medicos Sin Fronteras bezalako elkartekin izketan, Kolombian eta Panaman ditudan, batez ere Kolombian ditudan lagunen bidez Panamako jendea ezagutzen, konfiantzazko fixer baten gana heltzen, nolabait, gauzak behar bezala egiteko, eta hala eta guztiz ere noski arriskuak hartzen dira horrelakoetan. Mexikon ere trenbideetan gau ez grabatzen ibili naizenean badakit arriskuak hartu ditu dala, poliziarekin, auzo oso traketxekin, batean bazaudean droga funditzen ari den jendearen inguruan auzo batean 1.000 euro motxilan dituzula. Arriskuak beti hartzen dira horrelako dokumentalak kontatzerakoan, baina esango nuke segurtasun parametro batzuen barruan eta gauzak egin behar diren bezala egiten ari garela dokumental hau eta horrela izango dela, eta nik ere ez dakidala zer topatuko dudan Darienen. Bueltan kontatuko dizuet, kontatu dizkidaten migranteek, 100 migrante entrebistatu ditut hilabete hauetan, gauz asko Darieni buruz, baina uste dut bertan ikusteak ere beste modu batean astinduko dituela barruak, eta kontatuko dizuet, horretarako ere emozionalki prestoan beharra dago, uste dut ez gaudela ohituta beraiek bizi duten tragedia hau nolabait visualizatzen, eta gogorra izango dela horretarako ere prestatzen banabil.
kontatu dugu, ondo ari zarela, harremanetan jarri zarela hainbat elkarterekin, hango jendearekin, ze lehen ibili gara Google gora eta Google bera, eta zizogok gezurrik esango, inigo esan zigunean arazi joala, Googleen begiratu selbadarien delako hori, eta ateratzen den emaitzetako lehenengo tariko emaitza da, zeregin zure senide bat darienen desagertzen balin bada. Eta hortxe Googleek horixe erantzuten dizu, hau da, hain ohikoa da, tamalez, hainbat webgunetan azaltzen dutela, prozesua zein den. Zuk ze prozesu jarraitu behar duzun, zure ama, zure anaia, zure semeak galtzen balin bada darienen, nora deitu behar duzun, nun abiatu behar duzun paperak egiten, noiz hasi bertaren, nola zein egin jarri harremanetan, eraz, gu ere kezkatuta gaude, inigo? Bai. Ni neu ere bai, arduraz ari naiz hartzen datozen egunetan, datorren astean, ez dakit noiz, hasiko dudan zeharkaldi hori. Baina egia da zoritxarrez, eta hemen ere berez ere privilegioen buelta horretan, migranti irregular bezala darien zeharkatzea eta kazetari bezala zeharkatzea, ez da gauza bera. Horrek ez du esan nahi guk eskolta polizialik daukagunik, ez du esan nahi gu beste errepide batetik guazenik, horrek ez du esan nahi gehiegi aldatzen denik, baina gu norbait izate hori, izen abizenak dituen despazamendu bat egiten ari den kazetari bat izan eta Kolonbiak eta Panamak jakiteak zuhort zaudela, ematen dizu inorrezten, zoritxarrez inorrezten migrante baten aurrean, beste babes bat. Eta hau oso paradoja gogorra da, baina hola da. Eta zoritxarrez eurek askotan iristen dira darien zeharkatzera dagoeneko gauz asko galduta. Baita telefono mugikorrak ere. Egia da, darienen ez dela koberturarik, nik badaramat hau erakutsi nizuen, halako GPS konektibidade sistema bat. Ziurrenik honen bidez darienen bertan nagoela audioak bidaltzeko gai izango naiz, eta bidez nolabait transitori bigarren kafean zuzenean kontatzen saiatuko gara, mintzat transitorren hausnarketa batzuk. Baina koberturarik ez dagoen guneetan ere erreskateak eskatzeko sistema bada, mezuak helarazteko sistema bada, eta nolabait komunikatuta edo egoteko sistema bada. Beraz badiot, bai, arrisku bat badago, baina uste dut zoritxarrez arrisku handiena ez dugu laguk hartzen, arriskua beraiek hartzen dutela. Me ha visto caminar descalza por la madrugada. Eskerrik asko Inigo Asensio hau guztia kontatzeagatik, eta esan bezala hementxe egongo gara zure zai. Eskerrik asko banoa entrevista batzuk egitera eta joango gara egunotan elkarren berri izaten. No me veas así, si hubo un culpable aquí, fuiste tú. Baina guk entzule hemen jarraituko dugu, lasai, eta geratu gurekin, ze beste errepaso bat ere egin behar dugu, gurean gertatutakoa aztertu behar dugu, hurrengo minutuetan. Así se disfraza el amor para su conveniencia, aceptando todo sin hacer preguntas. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Aldatzen da azalekoa, nina ere aldatzen da pentsaera, mundua den aldatzen da, klima aldatzen da, aroz, etartalde. Urte batetik bestera dena aldatzen da, Julen?
Dena ez dakit. Ez niri kasuan ez zuintzat ez dakit, jendearen kasuan akaso aldatuko da, lehen sarreran ere aipatu du, ez batzuk egongo direla, urte trake txantxekoa edo izan baldin badute, edo gauz txarrak gertatu baldin bazaizkie, txuritik beltzera pasatzeko, kasu honetan kaso beltzetik txurira pasatzeko gogoarekin, dena atzean utzi eta gauza berrien bila joateko, baina niri pertsonalki behintzat oraingoz bizitzan ez zait gertatu, urte aldaketa honekin dana aurreko guztia atzean utzi eta zerbait erabat gauza berrietara joan behar hori ez zaite suertatu, oraingoz behintzat. Niri urte batetik bestera edo abendutik urtarriera bizitza gehien aldatu zaidan urtea izan da, Amerikako estatu batuetan egon nintzenean, eta abenduaren 31an New Yorken nengoenean, eta urtarriaren batean Loiun. Ara? Ze ikasle izateak baditu bere gauza honak, baina baita bere gauza txarrak ere, eta da, ez duzula diru gehiegi izaten poltsikoan, eta orduan, hegaldiak eta begiratuz ohartu ginen, abenduaren 31an gauean, egan egitea oso merkea dela, ez duelako inork, egan egin nahi gau horretan. Zuk nun egon nahi duzu, zure lagunekin festa batean, zure familiarekin etxean mahatxa jaten, kotilloi batean, ja bidaiatuta beste herrialde bateko ospakizunetan murgilduta, baina hegazkin batean sartuta, gaueko 12ak jotzen dituenean. Eta nolakoa da esperientzia hori? Bueno. Ez dakizu? Jende gutxi zegoen hegazkinean? New Yorketik Pariserako hegazkinean jende asko zegoen, Parisetik Loiurako hegazkinean 3 pertsona. 3 pertsona. Nera naia? Ni neu? Eta ez ezagun bat. 3 pertsona Loiutik Parisetik Loiura, baina New Yorketik Parisera jende asko zegoen, konpainia Air France zen, eta orduan bi aldiz ospatu genituela gaueko 12ak, baina Frantzian gaueko 12ak zirenean, gure ordurako ez ziren gaueko 12ak, zeuituta New Yorkeko ordura ohituta egon den, baina gaueko 12ak jo zutenean Parisen, bertako langileak azafatak eta atera ziren txampainarekin hegaldiko bidaiari guztientzat. Eta, eta urte berrion, bazituzten horrela, egun horretan ezaten diren dekorazio hoiek turutatxoak ez, Norio kurritzen zaio, hegazkin batean, alako hainbeste ordutako hegaldi batean, turutatxoiek ematea. Bai, turutatxoak, txapelak, lepokoak, eta txampaina denuntzako, esan zegoten gaina, Parisen ja gaueko 12ak dira, eta Parisera bidaiatzen ari garenez, urrengo urtea da, urtarriaren lehenengoa da, beraz, txampaina denentzat, eta egia esan, aizu, esperientzia polita eta urtetan gogoratuko dudana, azken finean, urtero egoten naiz etxean. Urtero jaten ditute mahatxak familikoekin, telebistari begira. Eta edukitzea, urteren bat horrela, pixka bat desberdina dena eta berezia dena, diruaren gatik izan zen hasiera batean, baina orain izan dezaket, esperientzia gatik ere egingo nukela. Hor, bitxia izango da ez, galdi luzeak dira horiek, eta segun nola ordutegiekin eta nola tokatzen zaren, bazuk esan duzuna, hainbat urte aldaketa, ordutegi ere muen arabera, hainbat urte aldaketa, eta aldaketa guztietan txampaina eten hasi ezkero. Pilotuari bintzat ez diotu, txiko, ez da, bestela lurrartze kurioso izango litzateke, baina kuriosoa da, esperientzia kuriosoa da. Eta Loiu hain utxik ez dut behin ere ikusi. Urtarriaren bata, goiz uste dut iritsi ginela, zegoen inor, baina aizu, hortxe gomendioa da bidaiatzeko. Bertan nengoela baita, estatu batuetan bidaiatu genuen, ez dakit, aian izango zen Los Angelesetik Las Vegasera edo horrelakoren bat, iraiaren 11an. Ze iraiaren 11an, estatu batuarrek ez dute hegazkinik hartu nahi. Iraiaren 11an ez barkatu. Iraiaren 11an, hori da, ez? 9/11, hori da. Dorrebikien atentatua dela eta badaukate horrelako zerbait data horrekin askok pentsatzen dute, ez dakit, 10 urte pasa dira eta ziur, Al-Qaedak, dana delakoak beste atentatu bat egingo duela, egun berean, 10 urte beranduago, edo 15 urte beranduago, edo 20 urte beranduago, eta orduan, ez zaio gustatzen, egun horretan egan egite, eta orduan merkegoak dira. Egaldiak, beraz?
nik urtearen inguruan hitz egin nahi nuen, baina amaitu dut, zera, bidaiatzeko gomendioak ematen. Arira, merkeago bidaiatzaren kontua, nik badu lagun bat, Hego Amerikatoko herrialde batean zegoen, eta Gabonetarako etorri egin behar zuen. Eta zuk esan duzuna, bere asmoa zen, 24 gauean etortzea, eta etxekoek esan zioten, guk ordainduko dizugu, baina zu 24an etxeko mailan egongo zara afaltzen, eta 2 egun lehenago etorri zen, baina etxekoek ordaindu zioten biletearen, bilete garesti hori. Nere kuadriakoek ez zuten sinisten, Nere kuadriakoek esaten zidaten, ziur gaude agertuko zarela 31an gauean hemen parrandarako, zer da hori ba, ze hartuko zuen hegaldi bat 31 gauean, hori ez da egia, agertuko zara ziur. Agertu nintzenean pena pixka bat, baina egia da ez zutela sinisten. Baina bateko poteorako eguardian, txak, bestea parrandan ajear egin zeudenean, zu inartxu. Bateko poteorako ondo, baina biko lanegunerako ere alde derra. Oso ondo, ze... Alde derra. Aizu, urtarriaren 2an gu hementxe gongo gara, berriro lanean. Osteguna. Pasaden urtean izango da ordurako, baina 2024ko urtarriaren 2an ere, hementxe egon ginen bezala. Julen gogoan duzu zein izan zen gure lehen gonbidatua, urteko lehen gonbidatua? Gogoan dut, ze ark esandakoek, gero sareetan behintzat, arrakasta izan zuten, eman zuten zeresa, ez dakit zeresan eman zuen, edo behintzat jende askok ikusi zuen, gonbidatuari egin elkarrizketa, edo behintzat ark esandakoekin sareetarako osatu genuen bideoa, eta bai, gogoratzen ez laritu ginen gure artean ere esate, fuerte hasi du urtea, ea mailari uste dugu, baina bai, Gariko Goikoetxea izan genuen urtarrilaren 2 hartan, gonbidatu bigarren kafean, eta berak, hortxe, azken urteetan Euskararen ezagutza egin dela zioten datuen inguruan, baieztapen horren irakurketa egin eta hainbat alderdi kontuan hartzea ezinbestekoa zela ikusita, errealitatearen argazki bat egiteko autua edo egin zuen, eta helduleku batetik heldu zion, Gariko Goikoetxeak esan bezala, gaiari, eta Euskararen geografia berria lana egin zuen. Lan horrek soziolinguistika klusterrak antolatutako Txillardegi hausnartu soziolinguistika sarietan bigarren saria eskuratu zuen, eta izenburutik ondorioztatu daitekeen moduan, Euskal Herriko eskualdeetan eta herrietan gertatzen ari direnaren inguruko hausnarketa egin zuen. Atera zituen ondorioak ezagutzeko asmoz gonbidatu genuen urteko lehendabiziko saio hartara, egila bera, eta esan dagoa gauza interesgarriak esan zizkigun, sareetan mintzat arrakasta izan zuterak. Olako kontutxoak. Hotz dagoen bakoitzan ez du elurrik egiten. Elurra egiteko hotzaz gain beste faktore batzuk ere behar dira. Prezipitazioa behar da, ezetasun maila bat behar da, beraz, ezin dugu pentsatu euskeraren ezagutzak berak automatikoki erabilera ekarriko digunik. Eta gaur egun, euskaldun gehien bizi diren inguruetan ez daukago elurra egiteko baldintzarik, bai? Hotza badaukagu, nolabait gero eta jende gehiago dago euskeraz egiteko oinarrizko gaitasun bat edo nolalako ezagutza bat baduena, baina ezin dugu pentsatu horrek erabilerarik ekarriko digunik. Eta aldi berean, uste mali maiazu, elurraren metaforarekin aurrera egiten, glaziarretan arazoak dauzkagu. Boom! Glaziarretan arazoak dauzkagu. Ez dakit izan zen gaiak bere biziko interesa piztu zuelako gure entzuleengan, Garik oso ondo hitz egiten duelako, hori ere izan daiteke, oso ondo azaldu zuelako, edo elurraren metafora eta euriaren metafora jendari asko gustatu zitzaiolako. Ez dakit 3 alderdi horietako zeinengatik, agian 3engatik. Nik uste deneti dela, Alde batetik ondo hitz egitea, gaiek interesare sortzen duela, eta gero gauzak azaltzeko modu oso argi izatea, eta azaldu nahi zuen hori azaltzeko metafora ere, elurraren ez dut uste nahi gabean aukeratu izan zenik oso autu zentzuna izan zela, eta horrek berak, aipatzen dugun guzti hori batera jarrita, hasiera batean nik pentsatzen nuen, esaten nuen, gai potoloa iruditzen zitzaidan, horrelakoetan gertatzen da askotan ez, gai potolo xamar bat aurkezten dizuete, eta esaten duzu, tira, honei nolnik heldu, prestatzen duzu elkarrizketa, irakurtzen duzu, berak egindakoa, behintzak gauzak irakurtzen dituzu, baina gero ez dakizu, mailarik emateko moduan izango tezera, eta horrelakoetan inteligentena zer dago Juri. Utzi beraritze egiten. Dakienari hitz egiten utzi, eta modu dotore askoan azaldu zizkigun gauzak bai. Bai, pentsa, urtea amaitzear da, eta urteko gure sareetako bideorik ikusiena da, orain ere,
Gari Goikoetxearen bideo hau eduki ditugu beste bideo batzuk baita ikustaldi askorekin eta aipatuko ditugu, baina ikusiena gure sareetan behintzat Gariren euskerari buruzko bideotxo hau izan zen. Badigu gara, beste horrelako lanen bat, edo zerbait egiten ote duen, eta izu lanik egiten ez badu ere, Gari bisita bat egitera konbidatu dezakegu, ziur baduela zerbait interesgarria guri kontatzeko. Euskararen egorari buruzko ikerketak egiten ditu Gari Goikoetxeak eta adimen artifizialaren inguruko ikerketak egiten ditu Unai Elordik. Unai Elordi Hidalgo gure adimen artifizialeko aditua da eta gurera etortzen da noizean behin kolaborazioa egitera eta teknologiari buruz hitz egitera eta bera izan zen urteko lehen kolaboratzailea. Gurera etorri zen lehen kolaboratzailea eta bakizu zertaz jardun zuen? Urteko aurreikuspen teknologikoak egin zituen. Orduan ondorio izatu dezakegu edo ikusi dezakegu orain asmatu ote duen edo ez ote duen asmatu. Niri Unai Elordirekin bi gauza gertatzen dizkit. Gauza asko ikasten ditut Unai Elordirekin, beste gauza asko ez ditut ulertzen eta beste gauza askok beldurra ematen didate. Ados, ea bere 2024ko aurreikuspen teknologiko horiek bete diren ala ez. Entzun. Azken aldian albiste pila jaso ditugu, baina ikusten danez oain urte bukaeran dirudienez aurre ikuspen batzuk ez egiten diez, teknologian esaten ze gauza berri aterako dien, eta azkenen aurre ikuspenak dira, eta gehien bat izango zen, baloratzea zer nolako benetako dien, espekulazioak dien, edo benetan aurrerapen horiek zerbaitetarako baliatuko diguten, ez? Bai, esatea zerbait? Ez, lista honetan, daukaten lista honetan, kuriosoena iruditzen zaitena da, taxi egalarien asuntua, ez? Taxi egalariak. Txinan ematen dunez badago, ulertzen dut, hiri bateako oso ondo etor daitekeela trafiko kontuagatik, baina nik izakitena da, espazio aereoa horrela erabiltzea, horrelako gauzak egiteko, zenbaterainoko segurua izan daiteken espazioarean, eta gero ez den trafikoa gora ematea, ez? Eta soinu kontuak eta haindikan gehiago datuko ziren, eta adibidez ez dakit, Espaini Malaiara edo Gipuzkoara datuko bagenu, zuk ja berez hemen dron bat horren errez ezin dezu atera, eta azkenen jostaiutxo bada, pentsa helikoptero bat, azken helikoptero bat izaten jarraitzen du, ateratzea, ez? Taxi egalariak, Julen, zer diozu? Akaso non baiten baina nik oraindik hemen mintzat ez dut ikusi eta horren inguruko notizia hundirik ere ez dut irakurri. Akaso egongo dira, nik naiz inor Unai Elordi Hidalgori kontra egiteko, are gutxiago bere alorrean, baina ez dakit panik, alako edapenik edo baote dagoen edo... Berak Txinan aipatzen zuen, akaso egongo dira. Txina aipatzen zuen eta Txinan agian bai, baina, nota jartzezkotan guk horretan kale egin zuela esango dugu, ezta? Isagorria eta... Ia bera ere, bada aski ordulari, ez algara agonia, gehiegi luzatzen ari, noiz utzi behar diozu, ni betiko usteari. Amodio, amodio, bihotzari landa, buruak ematen dio. Amodio, amodio. Tira eta amodio abesten du Josune Arakisteinek untzaren 521 izeneko abesti honetan, eta amodioaz bastante hitz egin dugu Dona Peianiz Nietorekin, gure terapeuta emozionalarekin, baina ez soilik amodioaz hitz egin dugu doluaz, jeloskor izateaz, beldurraz, berak erakutsi digu beldurra benetan defentsa mekanismo oso garrantzitsua dela guretzako, eta Donaren bisita hainbatetan jaso dugu 2024 urtetan ez, 2024 urtean, eta urtarriaren hasieran lehenengo egunetan gurean izan genuen erresilientzia kontzeptuaren inguruan hitz egiten. Nola garatu dezakegun erresilientzia hori, 2 minututxo bat eman ditugu, botako ditute kontzeptu batzuk, ze nola denak izan gaitezke erresiliente, ere jar dezakegu arreta hor.
esan dugun bezala, autokontzientzia hori lantzen asko garatzen da erresilientzia, nolabait gure burua, gure barrua, gure emozioak ezagutu eta ulertu. Eta onartu dagoena dago, eta ederra da, ala, mina dago, plazera dago, baina nolabait entzun eta zilegi egin, eta horretarako asko laguntzen du, esaten ari ginen bezala, ondoan izatean norbait zein agian 2 minutuko espazio ematen digun, esateko, nola zaude, eta hor, egiten dugu pixkat, honela nago, eta hor, pixkat, derramarik gabe, baina entzuketarekin, pixkat, horri tokia eman. Harreman osasuntsuak eta funtzionalak sustatzea, nolabait mina ematen digun horretatik ere, oraintxe bertan ez dut behar norbait esaten diana, benga, animo aurrera, edo hortan ez pentsatu, baizik eta behar dut norbait, zeina esaten diana, benga, dona, ze behar dezu, zurekin nago, idea zen edo deitzen diana, 2 egunetik behin. Pixkat, ere tartea eman ez, eta batzutan horrek ere dolua eskatzen du, nostra, orain laguna ontatik ies edo alde egin behar dut, eta bestera besteruntz jun, pixkate horrek ere mugitzen gaitu, baina behar dugun hori ere bai, nolabait gure buruari eskaintzea laguntzen du erresilientzia hori garatzen. Komunikatzea, nola gauden ze behar dugun asko laguntzen du, bai besteari eta bai gure buruari ere bai, ez? Hori esatea, dona, behar dezu gelditu, behar dezu arnastu, behar dezu korrika egin, dena delakoa, ez? Hortxe, agian norbaitek gure entzuletako batek landu nahi du erresilientzia, eta erresilienteagoa izan nahi du 2025, beraz, donak hortxe gomendio batzuk eman dizkigu. Bai, baina ez zaila den, hau egin behar, dena dakigu, teoria dena dakigu, eta galdetzen digutenean ere, hori beste ez dakit, ze noiz izan zen, baina donarekin ben gogoratzen dute, galdetzen digutenean, zer modu zaude, eta beti ja badugula motxila bat gainean, eta beti ondo erantzun behar hori, edo bintzak gaizki esatea, eta naturalidade guztiarekin esan genukela, eta ze zaila den, ondo ez gaudenean, alde batetik onartzea, ez gaudela ondo, eta bestetik nori kontatu ondo aukeratzea esan nahi dute, gauza ona kontatzeko ere askotan komeriak izaten ditugu, ondo ez gaudenean, ze zaila den pertsona egoki hori topatzea, eta bai, esan niri ere donak egiten dizkigun bisitetan, gauza asko atera izan ditut, ondorio asko atera izan du ditut, osnarketa asko egin izan du ditut, baina esan duguna gauza bada osnarketa horiek egitea, eta eron horbere egunerokotasunean eta bizitzan praktikan jartzea, eta tira, baina ikasten jarraituko dugu, eta praktikan jartzen ahaleginduko gara. Bai, ikasten jarraituko dugu gure kolaboratzaileekin eta baita gure gonbidatuekin ere, zehaze sortea izan duguna 2024 honetan bisita mordoa jaso dugu, egon dira hemen dantzariak, aktoreak, medikuak, erizainak, antropolog, eskatu? Badaukagu. Hori da, askotan esaten dugu bigarren kafea izan adola irratxai honek, baina menestra ere izan zitekeela, denetarik egoten da, hemen koktel bat ere osatzen dugula, eta bueno, luxuzko gonbidatu horien artean, aktore asko, pasa dira guretik, kafe hutsa izena duen tartean, kafea hartzera, bakizu, estadistika, gaurtzan eguna, begira, estadistikak ateratzeko, eta aztu egin zaizkigu, ze kafe hutsa tarteko gonbidatuik galdetzen diegu, ea kaferik hartzen duten, bigarren kafe izan adu irratxai honek, sekzioak kafe hutsa, eta arte estenikoetan, askok eta askok esaten digute, kaferik ez dutela hartzen, naiz eta oso gustoko duten, urduriegi jartzen direlako, edo garai batean gehiegi hartu zituztelako, baina kafezalen artean, baietz, kafea gustatzen zitzaiola onartu zigunetako bat, Joseba Paulaza aktorea izan zen, eta tira, Euskal Herrian, eta baina baita Euskal Herritik kanpo ere aktore guztiz mitikoa esango nuke, eta bueno, gurean izan zen, Oiana Maritorenaren galderak erantzuten. Egia esan, bueno, gogoratzen dut, orainekin hasi aurretik beste lagun batek enredatu nindun figurazioko bitipo behartzialako Los Angeles zubia, Txema Zubiaren taldearen egin naizun agerpen bateako, eta antxe gaitu ginen figurazio bezala gauza hola espresionista bat egiten, karrasi batzuk botatzen eta egurrezko eskopeta batzukin, eta haren ondoren sortu zen orainen aukera behaiek irikizuten kurso bat, nahi zuten jendea erakarri, eta bantzuk den Maribel Belastegi, Juan Mari Seges, Pako Sagarzazu,
Jokin Kueto, Iñaki Irastorza, Kike Diaderrara, bueno, haiek zian pixka bat oraineko basea eta antxe hasi nintzen, bai, egin genuen seitun espektakulo bat, Kontaktos Kabaret, ordungo Printzipen ere aurkeztu genuna, eta gero suerte handia izan genuen, ze aukera izan genuen Jose Carlos Plazakin lan egiteko, Divinas Palabras egin genuen, eta gura izan zen, bueno, Madrid egin genuen lehenengo saltoa. Gurean izan genuen Joseba Apaolaza, baina, bueno, zinemaldian elkarrizketatzeko moduko aktore bat, bada. Izango ez da, ba? Bat, bere Joseba Apaolaza? maiarengatik eta zinemaldian, bigarren kafea Donostitik egiten dugulako. Antxe, kursalaren paretik, antxe Zurriola etorbidean naizek duen estudiotik, antxe goten gara, antxe, begibistan izaten ditugu izar guztiak, alfombra gorria begibistan izaten dugu, antxe, kursalera pelikulak ikustera doazen ikusle guztiak nola sartu eta ateratzen diren, han inguruan izaten da, zinemaldiaren bueltan ere, alde batetik lanean, eta bestetik onbidatu gixara etortzen diren pertsona askoren joan etorria, ze antxe, aurtengo gosarietan ere Gronseko lagunak bidelagun izan ditugu, eta Gronsera joan etorri asko egiten ikusten dugu jendea, eta bai, antxe goten gara, nolabait ere, saltxaren erdi-erdian, eta aktorentzako ere, oso erosoa da. Alde batetik kursaletik edo Victoria Eugeniatik, salto batean gure estudiora horbildu, eta gurekin hizketan aritzeko tartetxo hartzea. Ez soilik aktoreentzat, ekoizleentzat baita ere. Industriako jendea. Industriako jendea, moda diseinatzailea, denetarik izaten dugu, eta aurten adibidez Ander Sagardoi etorri zen gurera, gure luxuzko espazio hortara, ze benetan Julene kontu esan duen bezala, azpimarratzeko modukoa da, antxe kursalparean nola egoten garen eroso-eroso. Utsi kontatu zigun Ander Sagardoik. Euskeraz egiten den sinema oso urria da, hori holan da. Eta, guk sorte eduki dugu azkenengar romantikoakekin, euskeraz proiektu esan digun handi bat altxatzeko. Davizen bigarren pelikula da, lehenengo ere han esan, euskeraz egina. Eta, bidea izan da nahiko kuriosoa, ze ekoizle andaluziar batzuk proposatu ziguten historioa, eta, hortik iritsi zen, zentzua zeukan historia hemen ambientatze zelako, zeukalako lako kutsu industrial, euskal industria inguruko kutsu bat, eta, David bereziki abila da, ez? Olako historioak eta olako tonuak plasmatzen, eta, Marina Pares beste gidoilariarekin batera idatzitako gidoia da, eta posik azaroren 15ean iritsikoa saletara. Baina, egia da, zaila dela bilatzen aukerak, historio interesgarriak euskaraz kontatzeko, eta hori da, ziurrenik, ez taleko behar besteko aukerarik eman, euskal zinegileeri, igual ez dugulako sinistu euskaraz kontatzen ere, heldu daitezkela olako kotetara, ez? Baina, apurka aldatzen dabil kontua, baina oso astiro. Lurraren erdian, belarrarekin jolasean. Pentsamenduak joan egin zaizkit egunarekin batera. Azken erromantikoak lanaz, ari zen Ander Sagardoi, ikoizlenetan aritu zelako, horixe izan zen ikusi genuen pelikuletako bat, baina gehiago ere ikusi genituen, sorte hori izan genuen, eta horien artean Nebenka pelikula izan zen, soy Nebenka pelikula ikusteko aukera izan genuen, eta Nebenka ikusi ostean, Koldo zuazu elkarrizketatu genuen, ekoizle lanetan jardu zuen, eta hori ere, sekulako sortea izan zen, sekretu asko deskubritu genituelako, pelikula ark ziur naiz askok honezkero ikusi dezutela, Nebenka izan zen Ponferradako zinegotzia, Alderdi Popularreko zinegotzia 2000 urtean, eta herriko alkatea, bere alderdikidea zen herriko alkatearen gatik, hainbat jazarpen egoera bizi izan zituen, eta gero gainera, bai edabideek eta baita garai hartako Espainiako gizarteak bizkarra eman zion Nebenka gazteari, eta orain pelikula bat egin dute hau kontatuz, guk jakin nahi genuen, ea Nebenkak berak ze iritzi zuen pelikularen inguruan, ze ezurrara gizko pertsona bada Nebenka, ez da asmatutako historia bat, benetan gertatutakoa da, jakin nahi genuen grabaketa prozesua nolakoa izan zen, eta, Koldo gurean izan zenez, galdetu genion horren inguruan. Horatzen nahi 3 historio proposatu genioela Iziarri, eta hau aukeratuzun.
Eta bueno, hor lana izan zen hasiera batean nebenkaekin kontaktuan jatzea zen, guk nebenka ez genuen ezagutzen. Eta bueno, batzegon dokumental bat, Anar Pastorek edo orkestuta, eta egin genuen lehenen lana Anar Pastorekin kontaktuan jarri ginen berarekin, eta Juan Jose Millasekin baitaren kontaktuan jarri ginen, zeren Juan Jose Millaz liburu bat idatzi zuen nebenkari buruz. Beraiekin nebenkaruntz hurbildu ginen, eta nebenka hasiera batean nahiko, lotxati, bueno, ez lotxati, pixkat... Bai, zalantzak edukiko zituen, ez? Ez zaio gustatzen mediatikoki agertzea, gero bere bizitzako periodo baina pixkat pasatua zelon, eta pelikulan sartzea lan ikaragarria zen berantzako, ez? Baina, bueno, lortu genuen konbentzitzea eta eroso sentitzea. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think Tira, eta galdetuko baligute bigarren kafea zerk egiten duen berezi, bueno, oso galdera zaila da hori, baina duela aste batzuk Ikeriri artek esan zigun galdera zailak ez dira existitzen, erantzunak direla... Hori Lazkao txikik esan zuen. Lazkao txikik esaten zuela, erantzunak direla zailak, ez dakit zerk egiten gehituen berezi, baina gure nortasunaren adierazletako bat nik uste dut elkarrizketa akustikoak badirela. Zalantzari gabe. Egiten ditugu hemen, asteazkenetan musika izaten dugu izpide eta etortzen dira taldeak, hementxe zuzenean gure galderak erantzun, set akustikora joan, abesti bat bueltatu, galderak erantzutera, sarraskia, horretan ere zortea izaten dugu, musikari asko etortzen direlako gurera, eta 2024 honetan izan dugu esan ezin tarraki izan ziren, Xeber Badiola eduki genuen gurean, Eki Lambert, izan genuen gurean, Idoia Surmendi ere etorri zen, jende asko eta asko pasada hemendik, baina nik, Julen, sorpresa handi bat hartu nuen, ezagutza ez nuen talde batekin, ze askotan ezagutzen ditut taldeak, eta gian sorpresa ez da inbesteuka, baina nik STR-tarrak ez nituen ezagutzen. Nik ere ez, esaten nahi baduzu. Eta ona etorri ziren, eta asko disfrutatu nuen, bai elkarrizketarekin, eta baita hemen eskaini ziguten kontzertu txikiarekin, beraz, horixe erakutsi nahi dizuet. Beste egun bat, sofan etzan da zure mezua, edu behar da ez da iritsiko. Galduko dira gure gauak, gertatu ez direna mila histori polit, idatzea zirenak ez dira iritsiko. Begiratu nazazo, dena maitu dela zateko. Dudari gabe bakizu zure baitan bion errua izan dela, egia da, mundu ezberdinetako agara. Dudari gabe bakizu zure baitan bion errua izan dela, egia da, mundu ezberdinetako agara. Beste egun bat, denak ez da egin beharko luke itxaroten geroa ez da iritsiko. Zugabe, baina aurretatu zena, zugabe, askatu nahi zela. Zugabe, eta begiratu nazazu, dena maitu dela esateko. Dudari gabe badakizu zure baitan bion errua izan dela, egia da, mundu ezberdinetako agara. Dudari gabe badakizu zure baitan bion errua izan dela, egia da, mundu ezberdinetako agara.
diozu beste bati ireki berrikoan aizela, nire begitan aurkitzen zena, ikusten ez dela. Izugarri disfrutatu nuen, Julen. Bai, nik ere bai, ze egia nik ere zuk esan duzuna, nik ez nuen talde hau STR izena bai, baina zer egiten zuten ez nekien, eta eskertzen da, horrela talde bat elkarrizketa akustikoetara, abestiak elkarrizketa akustikorako prestatuta etortzen denan nabaritu egiten da, eta eskertu egiten da, moldaketa hauen, nola ekartzen dituzten, hemengo gure laborategira egokituta, hemen izan ditugu taldeak, bateriak, gitarra elektrikoa eta gainontzekoekin, baina apur bat egokitu etortzen direnean, goxoago izaten da, eta hauek behintzat bete-betean asmatu zuten. Tira eta abenduan gertatu zen, baina uste dut aipatu behar dugula Durango azoka. Noski. Duela gutxi gertatu da, baina izan ginen urtero bezala eta izaten da hitzordu galdu ezin horietako bat. Hitzordu garrantzitsua, guretzako ere, zuk esan duzu, zinemaldira joaten gara, Durangora joateko ere laborategitik traste guztiak ateratan joaten gara, eta egun beteak izaten dira, egun intentsuak izaten dira, ze azkenean egunero irratsaio bat egin behar da, irratsaio horietarako liburuak irakurri behar dira, elkarrizketak egiteko, diskoak entzun behar dira, egun batetik bestera elkarrizketak prestatu egin behar dira, edukiak sareetarako eta prestatu behar dira, esandakoa, egun intentsuak izaten dira, aurten ere ostiralean eta larun batean sekulako jendetza izan da Durangon, eta horrek ere azkenerako nekatu egiten zaitu, horrek ere eragin egiten dizu, baina egun ederrak izaten dira, oso ondo pasatu dugu, eta elkarrizketa ederrak atera zezkigu, ikuspuntu ezberdinetatik, batzuk serioagoak, besteak humoretik, baina oso ondo pasatu guztiekin. Barrez lertzen aritu ginen Mikel Pagadirekin. Mikel Pagadik bisita liburua idatzi berri du, bertan kontatzen du, anoetan soro batean erortzen dela plater egalari bat, omni bat, oe bat, hori ere ikasi dugu, euskeraz oe esaten dela, hori da. Objektu egalari ez ezaguna, eta oe bat erortzen dela, ano eta herriko soro batean, eta orduan, bera kontatzen du, hau egia balitz Euskal Herrian zer gertatuko litzaken, hau da, edabidek zer kontatuko luketen, lehendakariak zer egingo luken, eta jendeak nola kazetariek zer egin, jendeak bizilagunek zer egin, horixe kontatzen du eta berak aipatu zigun, baliatu dela baita, Euskal Herriari buruzko hausnarketatxeko bat egiteko, eta parrez lertzen aritu ginen elkarrizketan, Mikel Pagadi oso pertsona, humorea asko landu eta oso ondo lantzen duen pertsona bat delako, bestetik liburua oso barregarria delako. Oso. Imaginatu nun, Euskal Herria omni bat etortzen azan gertatuko litzateken pixkat pandemian gertatutakoa eta humore puntutik jota egia zen. Eta hortxe hasi nintzen pixkat, aizakia zen pixkat omni jaur jarri eta gure buruz hitz egitea, ez da, gure instituzioei, gure artei buruz, gure kulturei buruz, gu geuri buruz ebai, herrikoak, baita jaurlaritzakoak, amerikanuak, anotakoak, bilagunakoak, oida pixkatana. Eta zan hau itzakia, amerikanuak, anoetakoak, denak nahastu ditu Pagadik liburu honetan, eta egia esan hasieratik barrez aritu ginen, eta kosta zaigu korte serio bat topatzea, eta entzun ditugun 40 segundu, 30 segundu hauek izan dira, 15 minutuko elkarrizketa batetik, atera ditugun une serio bakarrak. Beste zerretzen izan, elkarrizketa hasi ere ja parrez egin zuen, eta handik aurrera kutsatu gintuen, eta zuk esan duzuna, justu korte txonetarako algarai eutsi genien, baina ondoren guztia izan zen horixe, barre algararen gainean, eta izugarri ondo pasa genuen egia esan. Horixe entzule egin nahi genuela 2024ko errepaso haunik saioaren hasieran aipatu dut, nostalgia ariketak gustatzen zaizkidala, urte amaierako nostalgia ariketak bereziki gustatzen zaizkidala, eta arro gaude, entzuten ari garen abesti honetan Sunek dio kantauri jaso arro dagoela eta ni zutaz ala nagoela. Gutaz ala nago, Julen, arro nago egin dugun lanarekin. Gustora ibili gara urte honetan, 2025an ere gustora ibiliko gara, eta nik uste dut urte politia izan dela oroar gure irratsaioarentzat. Bai, zuk esan duzu, errepaso bat egiten ari gara, sartu ditugun eduki ez gain beste asko ere izan zitekeen, ze uste dut eduki interesgarri asko landu ditugula, zuk esan duzu, anitza dela, baditugu ezaugarri batzuk, elkarrizketa akustikoen ezaugarri hori bezala, baina aktoreak etortzen zaizkigu,
gizartearen alor ezberdinetako jendea etortzen zaigu, kolaboratzaile anitza ditugu, kolaboratzaile bikaina ditugu, eta horre guztiak egiten du ez, egunero 2 orduz irratsaio bat alik eta modu, ez dakit entzulearen alik eta amenuena izan daiteken eta anitzena izan daiteken irratsaio bat egiteko aukera, 2024an ondo aritu gara, eta helburua 2025an aurtengoak hobetzea. Horixe, gauza bat aipatzea zuzaigu, eta izan da urte hontako proiektu berezienetako bat, eta hori da Labankadaren 2. denboraldia ere izan dugu, beraz, aprobetxatu egun hauetan entzuteko oraindik entzunez da duzu. Besarka bat entzule, bihar hementxe izango gara, azken kafe hartzeko. Aio! Keep calm and 2. kafea.